Bai, nik uste garantzitsua dela ere izaera hori errespetatzea, ez? Gu oso konstiente gara alkizara goazela eta ez goazela BBK Live bezalako belaze batzuetara. Orduan nik uste garantzitsua dela ere irisgarritasun hori eta izaera hori errespetatzea. Horregatik, iaz oso harrera polita eduki zuen jaialdiak, lehenengo urtea zen iaz 3 eguneko jaialdia egiten zela, eta oso harrera polita eduki zuen, baina horrek ere erronka batzuk ekarri zituen. Eta horien artean irisgarritasuna izan zen bat, ez? Eta orduan aurten pixka bat jasangarritasun hori ere heldu nahian doako autobusak antolatu ditugu sarietan zabaltzen ari geran bezala, hemen inguruan parkin batzuk jarriz, aparkaleku batzuk jarriz, gero bertara autobusez igual izateko eta bertako izaera ere errespetatu ahal izateko. Bestela ematen du, azkenean makro jaialdi horietako baten antzera, ematen du inbaditzera goazela eta ez da egia lehenengo eta aldatzgunean dugu errespetuz jokatu behar dela ere herri eta ingurunea erekiko.